Bueno, aurten da, 18. urtea ustez. Hasi ginen, ez dakit, hemen auzoan garela, zatizte egun bateko festa bat antolatzen, baina, bueno, aurreneko urteetan hasi ginen gainak egon artean parrillen kostilla pixkaterre bat eta beste, baina hainbeste jente juntatzen hasi zanez, egun guztie lanen pasagarri zatek genuen da orduan, catering batekin moldatzea guai. Hasi ginen, gehiago pentsatu gabe, zerbait inbergendula, lehenago hemen bizitako jendeare bueltatzea o egun baten etortzea gustatuko litzaiokeela, eta holaxe. Eta, bueno, oain arte segitze dut, eta aurrean jarraitzeko gogo izate dut. Dena egun baten egiten danez, saiatzea eune bete xamarra jartzen, alda modun. Beti ez da arraixa izaten, baina lehen da bizi, goizen, kanikroseo ibiltzean tipo bat, dakegu herrin. Prestatu dugu, bi gazte beraren kontra, 2 kilometro zen lehenago egin. Ondorenen, sega postu bat izan da. Ondorenen, bazkari, izaten da, 80 lau juntatu geha, ustero gutxi gora bera horri bitze geha, aurten 80 lau egun geha, eta, bueno, bazkatze deunen, toka txapelketa bat, ume jolasa batzuk, eta mus txapelketare seguroskole antolatukoa, jendea animatzea balima behintzat, eta ondorenen, afari, kuadrilla bakoitzak bere kazuela bat ekartzen du, eta trikiti eta bertsoa, eta denetet izatea. Kanpotik etortzen da jendea, baina ez oso kanpotik, lehen hemen bizitako, o lehen guzuk, o koinadok, lehen etxe bakoitzen senide pila bat izatezen, da, oain adarra asko da lehor, haien hilobak, eta azkenen, bertako bezala, baina 80 juntatzea. Bertan biziga 17-18 laun, baina juntatzea garko unez, 80 laun, 80 mar, segun, hor izatea bai. Egun politia da, egun bat izatea, eta nahiko garrantzitsua da guztako bai, politia da.